Kaixo, kaixo! Kaixo, blaitukideok, bueltan gara! Erronken emaitzak ikusteko desietzen egongo zarete, ezta? Bazar dadila! Korrika iritsi zen txipitxapa Baionara eta azkenean jakin dugu nortzen mezu sekretuaren egilea. Garazi Arrula Ruiz idazle eta Faiarrak idatzi zuen 23. Korrikako mezu ederra. Ale ba, ez nazaitezte piztiak! Azterketak euskaraz mugimenduarekin bat egitea eskatu genizuen. Hona hemen jaso ditugun mezuak. Azterketak euskaraz egitea lortzen dugun. Animo, azterketak euskaraz! Animo, tolita! Opa, zubiak eraikitzeko laguna, horeretatik elkartasuna, azterketak euskaraz! Lan bikaina egin duzue. Seguru iparraldeko lagunek oso gustura jasoko dituztela zuen mezuak. Tira ba, egin ezagun zuzketa. Zorionak, Markel Redondo. Zuretzat, 30 euroko bonoa eta blaitu bisera. Eta orain lehiaketaren txanda! Itzeskutua zeinen argitu aurretik ikus ditzagun noiz lau arastoak! Armatu behar dezuen lekoa Lapurdi eta Naparro arteko mugan dago. Eguraldi onarekin Bizkaiara ikusi ahalko duzu bere tontor gainetik. Ezaguna da bere kremaiera trenagatik. Telebista horretz luze bat dago ipinita bere puntan. Erreza zen ez da? Ba ezkutua zegoen itza Lapurdi eta Naparro batean kokatzen den Larun mendia da. Ezagutzen ezagutzue plan bikaina da kremaiera trenean edota, oinez igotzeko. Asmatu duzuen onatean Blaituko bisera zuzketatu dugu eta Egoilarre Abrante izan da Blaituko bisera zoragarria eskuratu duena. Gauk ez nahikoa lagunak, baina badakizu ezer, Blaitu mingainak! Eta buste euskaraz! Agur!